Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri berbagai saiora. Oñatiko Lana kooperatiba albiste dugu Aiaraldeako Murga herrian dagoen Etorki kooperatibarekin bategin eta egurra osorik prozesatzeko teknologia aurreratuena duen zerrategia zabaldu dute. Europa hegoaldeko handiena eta eraginkorrena horrela aurkeztu dute. Berbagai saioan gehiago jakin nahi dugu eta gaur galderak egingo ditugu. Kepa Bastidas Asiain da gure gaurko elkarrizketatua, Oñatiko Lana kooperatibako zuzendari kudeatzailea. Kooperatibak bi planta izan ditu orain gutxirarte, Oñatikoa eta Txekian dagoena. Enkofraturako egurrezko panelak zein abeak eta peleta izan dituzte lanlerro nagusi. Orain, Aiaraldeako Murga herrian kokatzen den Etorki kooperatibarekin integratu da Lana, eta batera 67 milioi euroko inbertsioa suposatu duen instalazio berria jarri dute martxan. Egurra osorik prozesatzeko teknologia aurreratuena duen zerrategia hain zuzen ere. Hain proiektu garrantzitsua garatzeko egindako bideaz eta aurrera begirako erronken inguruan galdetuko diogu besteak beste Lana Etorki kooperatibako ordezkariari. Kepa Bastidas Asiain, ongi etorri. Tira, aste hauek bereziak izan dira, ekitaldi, bisita, elkarrizketak, ez da ohikoa izaten, ez dakit, zela bizi izan dituzue eta, galdera, nolabaiteko normaltasunera itzuli zarete Lana Etorkin? Bai, hortan gabiltzez, azkenien aurreko astelehenean izan zen inaugurazioa, eta hortan pixkana gabiltzea betiko normaltasuna bultauna dien bai. Eta esan daiteke zerrategi berri hori martxan dela gaur-gaurkoz? Bai, martxan dago, hendik ez da eguneko unien, pixkanak azkenien instalazio horiek denbora berde bez, bere ritmo hartzeko, baina bai, ja martxan gabiltz, eta astetik astea gehiago produzitzen. Nik hiru datu emango ditut, Kepa, 85.000 metro karratuko planta berria, 67 milioi euroko inbertsioa eta 100 lanpostu berri sortzeko gaitasunarekin. Zenbaki potoloak dira. Bai, egile zen azkenien hau zan proiektu bat, etorki zaukena, lehengo instalazioek berritzeko, eta orain dela 5 bat urte, Lana sartu zen proiektu hortan. Eta, 5 urteko prozesu hortan azken ja lortu du, planta hori martxan jartzie, arazo egon die, noski, eraikuntza eta lur movimentuken arazo batzuk egon die, baina ja martxan daukeu, eta on ja gure eginkizuna da, hori ja atope jartzea. Hemen erronkak handiak bi izan dira, nire ustez, bat halako planta bat martxan jartzea, baina aurretik bi kooperatibak bat egitea, ezta? Eta hori erraz esaten da, baina esan duzu, 5 urteko prozesua izan dela. Konta iguzu pixka bat guk Lana ezagutzen dugu gertutasunagatik, Oñatin zaudete, Txekian ere baduzue planta bat, baina Etorki ez hainbeste. Orduan, pixkat ze ezaugarritako bi kooperatibak egin dute hemen bat, eta pixkat prozesu hori zelan juntan, pentsatzen donik korapiloak, zailtasunak ere sortuko zirela nola gainditu dituzue. Bai, Etorki Murgan daun kooperatiba da, Mondragoi grupoko kooperatiba da, Amurriotik 2 pare bat kilometroa daun kooperatiba bat, da zerrategi bat, 40 urteko historia dauke, justu ontxe bete ditu 40 urte, eta Lana badakizuen bezala Oñatin daun kooperatiba bat, 75 urteko historiakin. Eta hau hori izan bendeten bezala, orain dela 5 urte ertentzun proiektu hau, ez? Azkenin guk egurra behar genuen, guk egurrazko konsumitza dugu, eta kartzen eginen egurrazko zentro Europatik, eta esatekon zatik ez bertako egurre gehiago erabili, ez? Eta Etorki zauken beharra bere instalazioa berritzeko, ez? 40 urteko makina zauden ja bazarkitzen, ez? Orduan hitz hasi ginen, eta denbora baten ondorioz, erabaki genuen soluzioen nazala proiektu egitekin batea aparte bi kooperatibak fusionatzea, ez? Horrek ekartzezulako, azkenien etorkizunako indartasun handile. Eta noski ondiela, azkenien ez da erraza izen, naiz bi kooperatiba izen eta bi jok dibizio berdinekuek Mondragoi barruen, ezautze ginen, baina ezautze ginen justu, ez? Orduan, pixkanaka, bi kooperatiba baitare zonalde ezberdinekuek, Aiaraldean, han inguruen ez da horrenbeste kooperatiba, hemen bai,
Orduan, nahi iztala, pixkat ezateko moru desberdin egoken nun, baina hori jungea pixkanak hori dana lantzen, eta gaur egun ja, nik uste dut pauso ondi eman deula, ez? Bazkide kopuru aldetik eta antzerako bi kooperatiba zarete, edo? Bazkide aldetik lanak dauzke momentutan 75 bazkide, etorki 35. Gero negozio aldetik gu dugu beste planta bat, Txekian, orduan etorki da 30 milioi euro faturatzen enpresa bat, eta lana lehen urtien 115 milioi faturatu zituen. Orduan, tamaila aldetik berez lana ondilo da, baina sozio aldetik nahiko antzeko. 67 milioi aipatu ditugu, 12 milioi okerezpanago Eusko Jaurlaritza jarri ditu, hor beste 55 daude. Nola finantzatu duzue bazkide jarritako diruarekin, bestelako bidelagunik izan duzue? Hor bidelagun asko izan ditugu, azkenien bankuekin, landu du proiektu gaziratiken, baina egia esan lana eta etorkik batuta daukeun gure kapazidadie hori dana buelta emateko badukeu. Orduan, momentu honetan bankuekin ibiltzen nahi geha, baina denbora gutxi ja zorra kitatzeko kapazia duko. Epatu dugu eta ulertu dut, etorkik egurraren lehen fasea egiten duela, zuek bigarren eraldaketan zaudete gehiago, hor argi ikusten da, zertan egin duzuen match edo orainola esaten dalako, hasieratik hartzen duzue eta baso kudeaketa egiten duelako etorkik, ez da? Bai, hori da, azkenien etorkik dauke baso kudeaketa, eta gaurtiken ateatzituen enbor horiek moztutzitu eta tablak oholak atatzitu. Eta horko zati bat guk oinatin erabilaikeu. Baina garbi auki berduna azkenien bi negozioak izan berdebela errentagarriek, eta gure idea ez dela han sortzen egur dana guk oinatin konsumitze zati bat. Osa, oin etorkitik etortzen, baina egur gehiago etorrikoa oinatira, baina alare hazkuntza hortan beste bezeruekin azteko asmoe dago. Elkarrekin sortu duzuen planta berria, zerrategi berri hori ez da edonolakoa, zenbaki batzuk eman ditugu, ez da edonolakoa eta horrexegatik ere bisita garrantzitsuak izan dituzue, lehendakari eta beste, hainbat diputatu ere izan dira zuenean. Europa hegoaldeko zerrategi handiena eta eraginkorrena, horrela irakurri dugu hedabideetan, eta ekoizpen gaitasuna hirukoiztea helburu duena. 80.000 metro kubotik 300.000 metro kubora. Nola lortzen da hori, punta-puntako teknologiarekin? Bai, azkenien guk proiektu dona ziretik garbi hauken nun, bergenula hornitzaile, punta-puntako hornitzaileek, zona ezberdinetako makinatan, herrialde ezberdinetako hornitzaile daude, azken daude, enborra klasifikazio linean enpresa austriako badao, gero enborra mozteko linea Sueziako enpresako hornitzaile bada, makineie, gero linea klasifikatzeu kasu honetan Gipuzkoarra da, biele, espeitikue, eta gero beste da alemanak eta holandez batzuko, orduan alde hortatiken punta-puntako hornitzaileek. Eta, gure asmoa da momentu honetan etorkik produzitu 70.000 kubiko urtien, eta lehenengo fase baten 130-140 juteko asmoa da. Kapaziteti 300.000 kubia, hori oso zaila izango horta lortzia. Eta horretik izateu, bai kapazidades eta produzioz 140 urta jatze ganien Europa hegoaldeko azkenin hemengo peninsulako kapazia gehieneko zerrategi izango da. Gaur gaurkoz eta alderaketa egiteko badago olako zerrategirik Europan, inguruan, pentsatzen dut? Hombre, Zentro Europan badaude. Zentro Europan azkenin gure hornitzaile asko olakoek edo handile die. Azkenien badaude gehien bat, baina Frantzi iparaldien, Alemanien, Txekian, Austrian hor badu olako zerratia handiek. Baina hemen ingurun ez zagen olako handirik. Eta beharrezkoa zenuten olako bat? Bai, gehien bat gainea ikuste alako azkenien gauzak gero eta kompetitidai mantentzeko oso ondo inberdiela eta horretik azkenien esateguna ez, efizientena ez, hor garantzia handia dauke enborran aproitxamentua. Enborretiken aldanik eta dana aprobetxau berda, eta aldanik eta ohol gehiena atea berda, ez? Aldanik eta txirbil gutxiena ateatzeko, nahiz eta horrek bere bidi badauken, ez? Planta honekin eta makina berri hauekin honetan eragiten duzue batez ere? Aprobetxamenduan alegia? Bai, aprobetxamentun asko,
eta gero kapazitate gehiago. Eta gero baita ere moztutzeko prezizio ez, azkenien lehengo lineak pieza batzuk bere teknologiatik ez zituen horren datatzen, da horregin lortu lekeuna da holdanak ondatatzea. Bueno, fusioaren beste ondorio bat, marka ez da, orain arte lana kooperatibak zeukan marka bat, logotipo bat, eta izaera bat, eta izen bat, eta etorkik berea. Orain lana etorki zarete, sortu behar duzue, iruditegi marka berria, erabaki duzu, noen inguruan, pentsatu du baiet? Bai, hor berez, asmu esan, sortzie marka bat, pixkat, bilei lagunduko zion, naiz gure bi negozio martxan zigurro eta gure idea da lana etorkikin merkatura jutie, baina marka berri bat sortu bergenun, baina ez geha gara izaldu. Ibili geha lanketan, bastante denbora, aukitu alternatiba batzuk, baina ez geha genuen garbi, eta horren esan genuen, garbi auki gabe, ez geha presak aziko eta horren oinera bakidu pixkat hori lasai hartzia. Baina badago asmoa horretan? Bai. Beraz, ulezan dut, alde batetik jarraituko duzuela bakoitzak eta gero eukiko duzuera marka komun bat? Bai, hori da. Hori da ideia. Bai, azkenin, grupo mailan, marka bat. Gero etorkizuna ikusiko dugu, marka horre beak bere bide ingoen eta bestiei jango joan, edo izangoan zabat, ez. Erderaz eta bezala marka paraguaz. Bai, ados. Bueno, Araialdean kokatzen da planta berria, azken aldian egia esan, albiste on gutxi jasotzen dugu inguru hartatik, Amurrio alde hartatik, Tubos Reunidos dela, Maderas de Llodio dela, industria krisi latza dute eta enpresa asko daude zailtasunetan. Zentzu horretan lana etorki bada ez da, itxaropen izpi bat, zonalde hartako bizi duzu hori horrela, jaso duzu hori horrela? Bai, ni uste gaina inaugurazio ondoren, azkenien, oain arte, gua eginen hori dana montatzen ez, baina nahiko isilik ibiligea ez, azkenien. Eta honen ondoren, albiztoren ondoren ikusi dugula, jendi galdezka, ostaz aukera daude, jendi lan egiteko asmuekin, da hori jasotzen nahi geha. Egile esan, da zona bat, zoritxarrez espaldien sufritzen nahi dela, eta alde hortatiken proiektu hau nik uste dela etorkizuna proiektu bat, gaina proiektu kooperatibo bat, ez? Lanpostu kooperatik sortu nahi dituna, eta nik uste hori zona hortako oso garrantzitsu dela. Aukerak eta izan da, lekuaren esan nahi dut, berez etorki bertan dagolako eta bazutelako ez da, non egin planta hau hori izan da, arrazoi nagusia. Bai, hori izan, azken kokalekue baseon, ez da erreza 1.000 metro karatuko kokaleku bat bilatzi ez, da hor baseon eta horratik egin da hor, bai. Bueno, egurraren merkatuan lehiakorragoak izateko sortu duzue planta berria. Gaur-gaurkoz non duzue merkatu nagusia? Lanak etorkik nora saltzen du? Europa mailan, estatu mailan, urrutiago non duzue bezeroak? Lana momentu honetan sartzitu urtero 54-55 herrialde ezberdinetan. Gu azkenien daukegu, eta gizun bezala Oñatin planta bat, Txekian beste bat. Oñatitik saltze dugu Espainien, Portugal, Ipar Afrikan eta Frantzien, eta gero Txekiatik Europa zentruen, eta gero bigakin saltzeu kontenerakin munduko herrialde ezberdinetan. Etorkin kasuen gehiago dao zentralizauta Espainien, eta zerbait Portugal, da zerbait Ipar Afrikan, eta asmue da momentu honetan hor zentratzie, eta gero pixkanaka jungo gara beste aukera batzuk ikusten. Azkenean lana duken esperientzia horrekin, hor ateako ia aukerak, ez? Beste aukera batzuk aterako dira, leku berdinetan edo ikusten duzue zabaltzeko aukera? Bueno, nik uste azkenean gure esperientzia, hor, bi kooperatiban fusionatzien idea bate hori zen baita, ez? Gure ikuspuntue, pixkat, kanpoko ikuspuntu o internazional hori emati etorkiri, ez? Ez zentratzia hemengo ikuspuntuen bagarrekian, azkenien, Europa zentroko modelo bat hartzi, ez? Da gure idea hori da. Bueno, galdetu dizut, bezeroak nun dituzuen, orain jakineko nuke kompetentzia nun daukazuen, zein den egoera hemen estatu mailan edo Europa mailan, pixkatxo bat zuek mugitzen zareten leku honetan, nun dago kompetentzia eta zelakoa da? Gure kompetentzia lanana, kasu honetan, dago gehien bat Europa zentruen, ez? Austrian, Eslovenian, Alemania inguru hortan, eta gehienak gure produktuek bezala tableroak edo bigak bezala dauke asko baita ere zerrategia dauzkebe, eta gurezko beste produktu batzuk.
Etorkiko zuen kompetentzile da Frantzia hegoaldien edo Espainiko beste zerrategi batzuk, eta bai gehien bat hor da bai. Europaki aldea aipatu duzu, hain zuzen ere aipatzen ari gea, Txekian baduzuela lanak planta, bigarren planta izan zana. Okerrez banago, 2008ko krisi aldi hartan edo buelta hartan zabaldu zenutena, eta erabaki horra izan zena gainera krisi horri buelta emateko edo krisi hartatik txukun xamar ateratzeko. Ez ziren urte errazak izan, lana kooperatibarendako, guztiz gaindituta dago krisialdi hura? Bai, azkenien horren lanak erabakizunien, planta berri bat montatzea zen Txekian, hori izan zen 2005 inguruen ez, azkenien badakik nola zeon, estatuko eraikuntza nola zeon, eta 2007an hasi zen, haren martxan, eta 2008an etorri zen, krisi latz hau ez. Azkenien momentuare oso gogorra izan zen, gaude zen Oñatiko plantantzako lanik gabe, eta Txekiako planta martxan jartzeko, merkatu baten, nunbaitare etzan krisi hortain latza hemengo estatuko bezalako, baina baita krisi gogor baten zion, ez? Orduan urte hori gogorra izan ziren, baina horren ondoren ja momentu honetan hori ja pasatu dago, azkenien oso fuerte daude guk lanak tablero Europako bigarrengo fabrikante da, kantitate mailan, orduan ja momentu honetan Europa mailan izen handi dago. Urte haietan interkooperatibismoa garrantzitsua izan zen lanarendako, ezta? Batzuetan gauzak ondo doiaz eta entzutea gustatzen zaigu, baina gaizki doia zenean ere, hortarako dagoela Mondragon taldea. Bai, azkenin pentsau, Oñatiko planta zeon 3 turnota lanien, edo batzutan turno ekstrak ezartzen 3 baino gehiago, eta bukago nun turno bat eta aztien 2 edo 3 egun lan egiten. Azkenien hor, sozio pilo baten reubikatzeko aukera hontzan, Mondragoi taldien, eta horri esker, guk hori beti izateu, gu ez baginen kooperatibat izango, nik uste lana desagertu dago zala. Aipatu zu 2005an zabaldu zela, Txekiako planta hura, zuentzako nazioartean lehenengo esperientzia, horrik hasiko zen asko, pasadia ia 20 urte, planta horrek bere martxa du eta martxa ona gainera, ezta? Erabaki ona izan zen momentu haietan zabaltzea. Erabaki oso ona izan zen, azkenien hori 2005an erabaki izan, 7 martxan jarri zen, eta kosta bintzan martxa jartzie, baina momentu honetan atzea behiratuta erabaki oso nahi izan zen. Ez, produzio planta horrek emate egun, azkenin etekinati bakarriken, Oñatiri emate indarra. Azkenin Oñatitik guk Zentro Europan merkatuen nola daon, gauza askotan egora ezberdin eta aurreatu hileizke. Eta horren erabakilek aurretik hartze ditugu. Por esan bezala gure kompetentzile inguru hortan dago, orduan edozein mugimendu, presio aldaketa, gora bera, hor guretzako prestatzea ditu hemengue, hobeto prestatzen dago. Alde hortatik asko indartzeu etxeko plantare behi. Zure edo egurra da, zuen lehen gaia. Intsignis pinuarekin egiten duzuelan, galdetu nahi notzun, azken aldean agertu dien gaixotasun hauek guztiek zer egin duten, adibidez, zuena moduko planta batean edo jarduera batean? Guk azken etorkik intsignis pinuekin lan egiteu, ila enuko egun. Egia esan hori arazo bada, ikusi hon bezala Euskadi mailan gero eta gutxio dago, eta gaixotasun horrek arazoek sortzen nahi ditu. Eta pixkat baita ere, duda jendiei ez, zer sartu eta zer etorkizunerako. Baina nik uste hor beste espezie batzukin lan nahi laike, guk azken koniferakin lan egite dugu, eta nik uste hor etorkizunen gauzakin berko ditugu, baina etorkizune ni esperantzak horren ez. Pinu honen gainbera handia izan da? Bai, azkenien gehien bat, Euskadi mailan zona desberdinetan desberdina ez, baina zona batzutan oso gaixotasunek gor jo du bai. Eta rekuperatuko denik? Ez, igual beste espezie batzukin. Beste espezie gantik etorriko da ordezkapena edo. Gero, basoen kudeaketaren inguruan ere galdetu nahi dutzu, jasangarritasuna, hori ere badagoelako, auzien artean. Badagoa noiko baliabide sektorean lehiakorrak izan eta aldi berean ingurumena zaintzeko? Ni uste baietz, azkenien garbi dauke guk, historien atzak juten baldin bagea, Euskal Herrien oindala 1 urte, etzen horren beste baso. Beti pentsatze dugu hemen, insigniz etorri zanien, hemen danien pagadile zaudela edo aritze zaudela, eta ez da hori horrela.
horri esker auki dugu baso porzentai hau. Euskadi mailan, Euskadi da Europako media baino baso porzentai gehiago daukena lurralde osuen. Eta nik uste horrek azkenien basuek ondo kudeatu behar die, noski hori garrantzitsua, baina horrek nik uste ingurumenekin bai daukela batea jutlaikela, ez? Eta azkenien jasangarritasuna hortan, esate dugu hor azkenin aldaketa klimatiko asunto hontan, eta CO2 nola hori gutxitu ez, azkenin basuek aukera honena die. Azkenin zuhaitz batek gehien bat azten nahi dian bitartien jasotzeu, eta gero egur horrek CO2 hori bahituta usteu. Orduan horrekin lehizke beste produktu batzuk, eta berriz aztean horreke gehiago xurgaulaike, orduan soluzio honena da, alde hortatik. Bueno, apustu garrantzitsua egin duzue, lanako eta etorkiko bazkidiek, planta berri hau zabaltzeko eta martxan jartzeko, orain garrantzitsua da emaitza txukunak ematen hastea. Horre egingo zen dituzten, hainbat plan eta kontu egindako inbertsioa amortizatzeko, ze aurreikuspen dituzue? Bueno, azken aurreikuspenak, planta hori, noski lehenengo martxan ondo jarri berko dugu, baina nik uste urren urtetik aurrea hor ja zenbakileek berdiek izan berko leukela, eta alde hortatik ez daukeu preokupazio handik. Ez da hor... Seinale honak, epa? Oso seinale hona. Bueno, eta aurrera begirako erronkak bestelakoak izango dira, begiratu beharko duzue, zelan doia merkatua, bezeroak non dauden, nola ailegau, kompetentzia zertan dagoen, zeintzuk dira, orain, gaur-gaurkoz, ja, 3. planta bat zuen ganatzen duzuela, edo elkartu zareten horretan, zeintzuk dira lana etorkiren aurrera begirako erronka nagusiak? Erronka nagusia die, oin noski, produzio planta martxan jarri, eguneko unien, gero basuen gauzak inberko ditugu. Nik uste hor... Barkatu basuak? Baso kudeaketan, nik uste hor industriek zer esana badaukela, eta gauzak inberko ditugu hori hobetzeko, egoera hori gorzategun gaxotasunen da egoera hori hobetzeko nik uste hor gauzak ileizkeula. Eta gero urrengo pausue die, azkenien guk zerratik horin deunien horrekin zan asmo esan egur gehiago ukitzeko, etorkizunin bigarrengo transformazioen produktu gehiago ateatzeko, ez? Orduan, urrengo pausu da beste produktu batzuk egitea. Beste produktu batzuk esaten duzuenean, zerri buruz aizea, beste neurri batzutako tabloiak edo beste? Bueno, hor daude azteko oinatin peleta egite dugu, murgane peleta ingo dugu, eta gero egurrekin azkenin gauza gehiago ilezke, ez? Azkenien konstruzioako produktu ezberdinak atela izke, bai CLT, bai bigak edo gauza soluzio ezberdinak daude, eta ni uste lehenengo gauza da egurre aukitzie, gero ezagutza badaukeo, porque azkenien lanaren gauza horiekin ditugu, orduan hor etorkizuen beste produktu batzuk ditugula. Bueno, peleta ere izan zen, beste inbertsio bat, horrek ere bere bidea egin du eta emaitzak ematen ditu, ezta? Aprobetxamendu ematen diozue, zuentzako ondakina zana. Hori, azkenien zerrautza zan ondakin batez, eta azkenien horrekin peleta ingu horrei balore bat ematen jau, eta gero baitare zerrautzek kamioi batien jutean pixu kantitatie, baina edo peletana ez dago ezer ikusik, orduan horrekin kareteran dauden kamioi gutxillo erabiltzeie, eta alde hortatik aberasgarria da. Bueno, lanak sariak ere jaso izan ditu, nazioarteko sariak, Gipuzkoako Bazkundeak emandakoa, ez dela aspaldi, rekonozimendu hori ere hor dago kooperatiba ezagutzera ematea eta olako albistekin ezagutzera ematea garrantzitsua izango da zalantzarik gabe zuentzako, ezta? Bai, azkenean, egin izan gu beti gure gestio izan da aldik dira isilena ibili, aldanik eta gauzak ondoin, baina zaratak egitea gabe. Baina, bai, olako kasuek benetan eskertzei, etortzei nien, da guztu hartzei ez. Baina, gu azkenean horren bilez gaitz. Gure idea da kooperatiba proiektu hobetzie, egunen hortan lantzen egia, eta aldanik eta isilena. Alderik eta isinel, ipatu nahi duzut bai, zuen ikurra agertzen dela, kiroldegi askotan, kamiseta askotan, eta olako antzerako proiektu askotan, hori ere zaintzen duzue. Bai, azkenien guk guretzako garrantzitu azkenien kooperatiba ilurtze dugu gizarteko parte badela, ez? Eta orduan horretiken aldanik eta inguruko, hemen, bai, Oñati, Arrasate, Bergara,
inguruko kirolkarti taldean egitea gehiena laguntzen saiatzea, ulertze dulako behar debelako, ez? Laguntza hori. Oso ondo, Kepa, onaino, nire gaurko galderak, urrengoan ere etorri, olako albisteak ematera, beti da gustokoa. Eta tira, Lana Etorki Kooperatibako zuzendari kudeatzailea, orain planta berri hori atera etekina, ahalik eta gehien, eta ea dena ondo doan. Mila esker bisitarengatik. Eskerrik asko zuei, honea gonbidapena jasotzetik. Oso ondo. Eskerrik asko.